Istak Arautako errepidea moztuko da bihar asteazkena eta etzi goizeko 8 eta arratsaldeko 6 bitartean. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Txalo artean sartu da Carles Puigdemont Kataluniako Generalitateko presidente ohi eta politikari independentista erbesteratua Bruselako Ton hoteleko aretoan. Sánchezen investiduraren baitan aritu da azken egunetan Yolanda Díazekin hizketan investidurarako Junts alderdiak eskatzen dituen aldaketak negoziatuz. Gaur argi utzi du errepresioa amaitzea eta amnistia lege bat ezartzea direla Juntsek eskatutakoak Sánchezen investidura negoziatzeko. Espainiako gobernua kolokan dagoela esan du eta bi aukera ikusten dituela, batetik blokeoa eta bestetik ituna. Gaineratu du bi jokalekuetarako prest dagoela. Que si hi ha acord, aquest ha de ser un acord històric. Un compromís històric. Un compromís com el que cap règim ni govern espanyol no ha estat capaç de fer realitat, malgrat alguns intents, des de la caiguda de Barcelona l'11 de setembre de 1714 i el decret de nova planta que va abolir les institucions i les constitucions catalanes i que va iniciar la persecució de la llengua catalana. Per tant, no sorprendrà ningú que digui que avui no existeixen les condicions per arribar a aquest gran acord. Gabon, ikasturte berria hasi da eta kurtso honetan LAB sindikatuak izango dituen lehentasunak iragartzeko prentsaurrekoa egin du gaurkoan Bilbon. Negoziazio kolektiboan borrokak ugaritzearekin batera, lan eta bizi baldintza duinak bermatzeko aldaketa politikoen alde egingo duela adierazi du. Hala, Garbine Aranburu sindikatu abertzaleko idazkari orokorrak nabarmendu du aberastasunaren birbanaketarako politikak egitea ezinbestekoa dela. Enpresa handiek eta finantza erakundeek, bankuek geroz eta irabazi handiagoa dituztela eta guzti hau gertatzen ari da politika birbanatzailerik ez dagoelako, ez aberastasuna birbanatzeko politikarik noski, eta ez dare lana banatzeko inolako politikarik, ez? Eta azken batean, langileok bizitzen nahian prekarizazio eta pobretze prozesu honi muga jartzeko gaiden bakarra edo muga jartzen ari zaiona langileen mobilizaziorako gaitasuna izaten ari da. Eta urtengo kursuan ere, gure egiteko nagusia, langileen lan eta bizi baldintzak hobetzen jarraitzeko, hori izango da, ez? Langileen mobilizazio gaitasun hori aktibatzea eta astintzea. Kurtso hasierarekin jarraiki euskarari dagokionez, Ipar Euskal Herriko ikasleen eskolara itzulerarekin batera, Frantziako Hezkuntza Ministerioak euskararen inguruko datuak plazaratu ditu eta ikasleen 78%ik ez du inolako harremanik izaten euskararekin eskola orduetan. Ama eskolan eta lehen mailan 43%ik izaten dute euskarazko irakaskuntza 2019arekin, alderatuta 2% igo da, baina derrigorrezko irakaskuntzari dagokionez, gehiengo handi batek frantses hutsez jasotzen du irakaskuntza. Sail elebiduna ere bada eta ia 7.000 ikasle izaten dira. Bihar, zehazkak prentsaurreko baten bidez ikasturte hasierako datuak emango ditu. Eta euskararekin jarraiki Gasteizko udalak euskara ikasteko 900 plaza eskainiko ditu datorren ikasturtean. Irailaren 13 arte izango dute izen emateko epea zabalik. Ikasi eta bizi euskara giro onenean lelopean aurkeztu dute aurtengo ikastaroa. Izan ere, herri erakundeon ardura da euskara ikasi eta euskaraz bizitzeko aukera sustatu eta eskaintzea. Ikasleen 73,9% emakumea gara. Hortaz, emakume arabarrak zoriondu nahi ditu euskararen ikaskuntza lehentasunezko kontu ikusteagatik. Euskararen erabilerak bilakera positiboa izan du Gasteizen azken hamarkada honetan.
Orain, 40 urte euskaraz hitz egiten zuten pertsonak 5% baino gutxiago ziren. Gaur egun aldiz 30% dira. Espainiako estatuko trantsizioaren espiritua berreskuratzea da Iñigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakariak proposatutako konbentzio konstituzionalaren oinarrietako bat. Izan ere azaldu du espiritu hark autonomia erkidego komunak eta erkidego historikoak bereizten dituela. Hortaz, adierazi du jarraituko duela Espainiako estatu ereduari buruzko hausnarketa proposamenak egiten. Gai konplexua da. Kontziente naiz, honetaz, gai konplexua dela. Eta elkarrizketa beharrezkoa litzatekela, elkarrizketa honen baitan aukera guztiak aztertu behar ditugu, aztertu behar dira, baita nola ez gobernantza eredu federala ere. Eta helburua da, erantzun nazionalen eta errealitate nazionalen inguruan, baita borondate sozialaren inguruan, borondate sozial ezberdinen aniztasuna errespetatzea eta bizikidetza areagotzea. Abuztua oro har hilabete kaskarra izan ohi da enpleguarentzat eta urtengoa ez da salbuespen. Langabe kopurua handitu egin da eta txikitu berriz gizarte segurantzaren afiliazioaren bitartez zenbatutako langile kopurua. Leire Martinez. Ezagutu ditugu abuztuko Nafarroako langabeziaren datuak. Eta lerroburu bat aukeratu beharko bagenu, hauxe litzateke. Nafarroan kontratatutako 4 langiletatik 3 aldi batekoak izan dira. Enplegu zerbitzu publikoak argitaratutako datuen arabera, langabezia ez da jaitsi. Eta langaben erdiek ez dute langabezia prestaziorik kobratzen. Eta langabezia tasari dagokionez, 9% izan da. Europar Batasunekoa baino askoz handiagoa. Uztaileko aldiz, ia 6%. Lan gatazketan Nafarroako Korreoseko garbitzaileak greba mugagabean dira abuztuaren 28-tik. Besteren artean, nominen ordainketaren atzerapenagatik. Leire Martinez. Pasaden astetik greban dira Nafarroako Korreoseko garbitzaile guztiak, plantillaren 100%. Izan ere, abenduaren 15ean limpiezas.Cordoba enpresak hartu zuen Korreoseko garbiketaren kudeaketa. Eta ordutik, irregulartasunak besterik ez dituzte salatu langileek. Nomina kobratzerakoan atzerapenak, udako aparteko ordainsaria ez dutela jaso, eta noski greba bukatzerakoan haiek garbituko beharko dutela pilatutako zikinkeria guztia. Kontzentrazioa egin zuten atzo, gure gibelean dagoen Korreoseko Iruñako egoitzan, Sarasate pasealekuan, eta momentuz ere aipatzekoa da Galizia eta Errioxako langileak ere batu direla greba honetara. Eta kulturan animadeba jaialdiak 16. edizioa ospatuko du irailaren 6-tik 9-ra Deban. 83 herrialdetatik jaso dituzte lanak denera, 1057. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Gaur goizeko 11etan egin du agerraldia
Carles Puigdemont, Kataluniako Generalitateko presidente ohi eta politikariak. Junts per Cat alderdiak PSOE-rekin balizko investidura itun bat erdiesteko baldintzak zeintzuk diren zehaztu du. Puigdemontek akordioak lortzeko eta 6 urtez zaindu gabe edo beharrezkotzat jo ez den negoziazioa bideratzeko zailtasun handiaz hitz egiten hasi da. Que si hi ha acord, aquest ha de ser un acord històric. Un compromís històric. Un compromís com el que cap règim ni govern espanyol no ha estat capaç de fer realitat, malgrat alguns intents, des de la caiguda de Barcelona l'11 de setembre de 1714 i el decret de nova planta que va abolir les institucions i les constitucions catalanes i que va iniciar la persecució de la llengua catalana. Per tant, no sorprendrà ningú que digui que avui no existeixen les condicions per arribar a aquest gran acord. Eta gaurko agerraldiaren bezperan, Puigdemont eta Yolanda Díaz Bruselan elkartu dira ere, hauek Kataluniako irtenbide demokratiko guztiak aztertzea adostu dute. Adierazi dutenez, biak baikor agertu dira. debe y se va a alcanzar. Sisplau, hauríem de sortir. Sisplau. Katalunian ere diadaren aldeko ANC-ren manifestaziora joango dela iragarri du Aragonesek. Iaz ezen manifestaziora joan alderdi politikoen kontrakoa zelako. Adierazi du aurten deialdiak bestelako norabide bat duela, investidura dela eta Espainiako estatuari presio egitera bideratu dutela argudiatu du. Crec que a més aquest any està molt enfocat cap a la pressió cap al govern espanyol en ocasió d'aquesta investidura, recordant quin és el nostre objectiu, que és la independència del país i tot el que hem d'aconseguir, no només avançar cap a l'amnistia, sinó també a resoldre el conflicte polític amb l'Estat, és a dir, Catalunya. Gurera bueltan, Gotzone Sagardui osasun sailburuak plan berri bat aurkeztu du adikzio jokabideak saihesteko eta atzeratzeko. Planaren helburu nagusia lurralde osasungarriagoa eta sentsibilizatuagoa lortzea izango da. Horretarako planak lehentasunezko 58 ekintza zehazten ditu 4 urterako. Jaurlaritzak adikzioen alorrean egindako 8. plana izango da. Planaren dokumentuak lortu nahi diren emaitzei lotutako 5 helburu nagusi ezartzen ditu. Hain zuzen ere, planaren indarraldian lotu edo lortu nahi diren aurrerapenak adierazten dituzte. Euskadiko biztanleengan adikzio kontsumo eta jokabide arriskugarrien hasiera saihestea edo atzeratzea. Kontsumo horien prebalentzia murriztea.
adikzioek eta droga menpekotasunek sortzen dituzten kalteak gutxitzea, adikzioi lotutako osasun arloko ezberdintasunak urritzea eta adikzioi lotutako estigma arintzea. Gipuzkoako Foru Aldundiak Jaizkibeli zein desfile baztertzaileari egingo die harrera ostiralean. Neider Mendoza aldun nagusiak eman du horren berri. Azken urteotan herritar gisara joan da bi desfileak ikustera, orain arte EAJko alkateek desfile baztertzaileari baino ez diote txalo egin. Mendozak adierazi du aurten diputazioak elkarrizketaren aldeko mugimendua egitea erabaki duela. Ekonomia arloan negoziazio kolektiboan borrokak ugaritzearekin batera lan eta bizi baldintza duinak bermatzeko aldaketa politikoen alde egingo du Labek. Hala, sindikatuak bi erronka nagusi izango ditu, borrokak piztea batetik eta bestetik ezker independentismoaren eremuko eragileen arteko agenda sozial partekatua lantzea. Enpresa handiek eta finantza erakundeek, bankuek, geroz eta irabazi handiagoa dituztela, eta guzti hau gertatzen ari da politika birbanatzailerik ez dagoelako, ez aberastasuna birbanatzeko politikarik noski, eta ez dare lana banatzeko inolako politikarik, ez? Eta azken batean, langileok bizitzen aigean prekarizazio eta pobretze prozesu honi muga jartzeko gaiden bakarra edo muga jartzen ari zaiona langileen mobilizaziorako gaitasuna izaten ari da. Eta urtengo kursuan ere, gure egiteko nagusia, langileen lan eta bizi baldintzak hobetzen jarraitzeko, hori izango da, ez? Langileen mobilizazio gaitasun hori aktibatzea eta astintzea. Eta testuinguru politikoa ere baliatu nahi degulako langileen aldarrikapenak agenda politikoan kokatzeko eta baita ere aldaketa politiko horiek, politika publikoetan ere aldaketa horiek bultzatzeko. Eta azkenean argi geratu dena da langileok badaukagula ahalmena patronalaren aldeko politikak egiten dituztenak zigortzeko eta langileon aldarrikapenak agenda politikoan kokatzen dituzten nahi, bestelako jarrera bat izateko, ez? Ekonomiarekin jarraiki duela urtebeteko iragarpen ekonomiko txarrak ez dira. Bete hala ere, ekonomiaren erreserbak agortzen joan dira eta inflazioak eta interestasek gero eta indar handiagoz gora egin dute. Igoerak pilatzen joan dira eta gero eta pisu handiagoa dute familien aurrekontuetan. Duela urtebeteko iragarpen ekonomiko txarrak ez dira bete. Egongo aurreikuspenak ez dira hain negatiboak, hala ere ekonomiaren erreserbak agortzen joan dira eta inflazioak eta interestasek gero eta indar handiagoz gora egin dute. Izan ere, duela urtebete inflazioa 6,5 ingurukoa zen Nafarroan eta 5,5koa Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Eta energiaren prezioek gora egiten jarraitzen zuten. Baina Madrilgo gobernuak bizitzaren garestitzea arintzeko hartutako neurriek inflaziori eusten lagundu zuten. Hori bai, ekarpen handiago egin zioten inflazioaren jaitzirari interes tasei baino. Hala baina Europako batzordeak jada adierazi du urte amaierarako neurri horiek kendu beharko direla eta zorra murrizteko erabiltzen diren baliabideak erabili beharko direla.
Baina egoera ez da ona. Lehen ekonomiak errezerbak zituen eta une honetan ia agortuta daude. Espainiako bankuaren kalkuluen arabera, aurten 19.500 milioi euro kendu dituzte familiek bankuetatik. Hau da, banku gordailuen 2% murriztu dute. Enpresen kasuan murrizketa are handiagoa izan da. Uztailean 4,2% murriztu baitziren aurreko urtearekin alderatuta. Inflazioa kontrolpean dagoela dirudien arren etengabe hasi da eta igoerak pilatzen joan dira. Eta gero eta piso handiagoa dute familien aurrekontuetan. Elikagaiak 25% igo dira, lehorteak, klima aldaketa eta baita espekulazioaren ondorioz ere. Inflazioari aurre egiteko aitzakiarekin Europako Banku Zentrala interes tasak ia 0tik igotzen hasi zen. Baina euroguneko inflazioan ez du eraginik izan neurriak. Baina hipotekatutako familien gastuetan. Familia gastu guztiak izugarri igo dira, baina ez da gauza berdina gertatu diru sarrerekin. 2022an 2% igo ziren Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan eta Nafarroan 6,6%. Igoera horiek nola nahi ere ez dute bizitzaren kostuaren gorakada konpentsatu. Abuztua hilabete kaskarra izan ohi da enpleguarentzat eta aurtengoa ez da salbuespen. Langabe kopurua handitu egin da eta txikitu berriz gizarte segurantzaren afiliazioaren bitartez zenbatutako langile kopurua. Adi Nafarroako egoerari. Agorrileko datuek Nafarroan langabezia kopurua ez dela apenas mugitu erakutsi dute. Langabeen kopurua 29.164 personakoa da. Langabezia tasari dagokionez 9%koa da. Europar Batasunekoa baino askoz handiagoa. Uztailean 5,9% izan zen. Espainiako ministerioak emandako datuen arabera, sinatutako kontratuen 76% aldi baterakoak izan ziren. Hau da, agorrian sinatutako 4 kontratutatik 3 baino gehiago aldi baterakoak izan ziren. Nabarmentzeko bertze datu bat da, langabezian inskribatutako lagunen 44%ak ez duela langabezia prestaziorik kobratzen. Eta soilik 24%ak kobratzen duela kotizaziopeko prestazio bat. Hortaz, kontratazioaren datuek egiaztatzen dute egun enpleguaren kalitatea ez dela ona. Manifestazioetara joko dugu orain. Nafarroako Korreoseko garbitzaileak greba mugagabean dira, abuztuaren 28tik aurrera, besteren artean nominen ordainketaren atzerapenagatik. Berriz ere, kontzentrazioa Sarasate pasealekuan. Limpiezas J. Córdoba enpresako langileak dira. Korreosek Nafarroan dituen bulegoak garbitzeko zerbitzuaren esleipedunaren enpresapean garbiketa zerbitzuan aritzen diren garbitzaileak. Izan ere, greba mugagabean hasi ziren agorriaren 28an. Nominen ordainketa atzeratzeagatik protesta egiteko. 50 langileak uztailan hasi ziren elkarretaratzeak egiten Iruñeko Korreosen egoitza nagusiaren aintzinean. Soldatak berehala ordaintzea eskatzeko eta gainera agorriaren ondarrean greba mugagabean hasi ziren. Horretaz gain, langileek salatzen dute Limpiezas J. Córdoba enpresak garbiketaren kudeaketa hasi zuenetik irregulartasun haunitz izan duela. Sí. En principio, que nos paguen todo lo que nos deben, pero nosotros lo que queremos es que Correos les rescinda el contrato por todas las irregularidades que durante estos días ya os hemos ido comentando. Langileek ez dute udako aparteko ordainsaria jaso. Ez joan den uztaileko soldata, ez da agorrileko nomina ere. Horri maiatzetik izandako atzerapenak gehitu behar zaizkio eta soldataren ordainketan izandako akatsak. Momentuz beraz, garbitzaileak borrokan, Nafarroan. Eta Araban Glavista Autoglas enpresako langileek erakundei laguntza eskatu diete, enpresaren itxiera saihesteko. Urtarriletik Laudion kokatuta dagoen enpresako langileak hartzeko dunen konkurtsoan daude eta aldi baterako enplegu erregulazio espedientea hilaren 30ean amaitzen da. Uztailean
interesa zuen enpresa bat azaldu zen, baina Estatu Batuetako Guardian enpresak oztopatu zuen negoziazio hori. Autoglas Glavista enpresak aizetekoak fabrikatzen ditu eta Aialan Laudion 240 langile ditu. Jatorriko enpresa Guardian da, baina 2008an enpresa banandu zuen Suitzako talde inbertitzaile bati saltzeko. Hala ere soilik saldu zituen langileak eta makinak eta lursaien titulartasuna oraindik Guardian enpresakoa da. Urtarrilean hasi ziren arazoak Laudioko enpresan, hartzekodunen konkurtso batean sartu ziren. Zenbait hilabeteren ostean enpresa bat azaldu zen, Javier García gidatzen zuena hain zuzen ere, hau da, Guardianeko zuzendarioia. Garziaren asmoa zen enpresak aizetekoak fabrikatzen jarraitzea, baina Estatu Batuetako Guardianek oztopatu du. Lursaien titulartasuna ez du saldu nahi, beraz enpresa berriak ezin du prozesua aurrera eraman. Autoglas Glavistako langileek zenbait mobilizazio egin dituzte egoera salatzeko. Izan ere 240 langile ditu enpresak eta hilaren 30ean aldi baterako enplegu espedientea amaitzen da. Momentu horretan iraungitzeko erregulatzeko enplegu espedientea ezarriko da. Astelehen honetan enpresako langileak atera dira kalera Aialako pentsiodunekin batera laguntza eskatzeko. Erakundei batez ere Eusko Jaurlaritzari eskatzen diete parte hartzea. Hori dela eta, hilabete honetan bilduko dira Jaurlaritzarekin 240 langileen kaleratzea eta enpresaren itxiera saihesteko. Aiala eskualdeko ekonomiarako kolpe latza izango litzateke. Tubos Reunidos enpresan aldi baterako enplegu espedientea ezarri da eta 2021ean Balbo Spain enpresa itxi zuten besteak beste. 2016ko apirilean Leioako kampusean izandako manifestazio baten ondorengo istiluetan atxilotutako 5 grebalari epaituko dituzte irailaren 27an. Guztira 39 kartzela urte eta 45.000 euroko zigor ekonomikoari egin behar diote aurre. Desobedientzia publikoa, autoritatearen aurkako atentatua eta lesioak egozten dizkiete. Eta azken urteetan iraileko lehen astean Altsasun ospatu izan den ospa eguna aurten ez da ospatuko. Sare sozialetan iragarri dute eta ez dute argitu aurtengoa izan den bertan bera utzitako edo ez den inoiz gehiago ospa eguna ospatuko. Halaber, adierazi dute desmilitarizazioaren aldeko borrokak jarraitzen duela Altsasun, ekitaldia bertan bera geratu den arren. Txoria zegoen
AHT-aren zundaketa lanak salatu dituzte bizikleta martxa batean dozenaka lagunek. Euskal Herriko AHT-aren eraikuntzarako egiten ari diren zundaketa geologikoak geldiaraztea dute jomugan. Herriz herri, AHT-aren aurkako leloak entzunal izan dira abuztuaren 25ean hasi eta 27 bitarte. Abiadura handiko trenaren aurka estopatxe zundaketak bizikleta martxa egin dute iragan asteburuan Sakanan, Goierrin eta Lautadan dozenaka lagunek. Euskal Herriko AHT-aren eraikuntzarako egiten ari diren zundaketa geologikoak geldiaraztea dute jomugan. Azken hilabeteotan Sakanan eta Goierrin AHT-erako zundaketa geologikoak egiteko baimen eskaera ugari egin direla ekarri dute gogora antolatzaileek. Zundaketa horiek AHT-aren Nafarroko korridorea eta Euskal Herrikoa lotzeko bi aukerak aztertzea helburu dutela azaldu dute. Lehenengo aukera Aralarko mendiguna zulatzea da, eta bestea Sakana eta Lautada osoa zeharkatzea izango litzateke, Iruña eta Gasteiz lotuz. Bata zein bestea justifikaziorik gabeko eraso latza dituzte, bai naturarentzat bai herrientzat. Testu inguru horretan zundaketa lan horiek salatzeko Irurtzunen ekin zioten parte hartzaileek martxari, eta herriz herri AHT-aren aurkako leloak entzuna izan dira asteburu osoan. Abiadura handiko trenaren kontrako aldarria zekartzaten bizikletei lotutako koloretako banderetan. Bestalde herritarrek zundaketa baten berri izan ez gero eman beharreko pausoak azaldu dituzte asteburuan. Lehendabizi zure herriko udalarekin harremanetan jartza proposatu dute, eta ondoren Stop AHT zundaketak plataformako telefonora deitza gomendatu dute. 656-111-130 telefonora. Bi hamarkada baino gehiago igaro dira abiadura handiko trenaren proiektuarekin hasi zirela. Ordutik ekologista eta ekintzaile asko batu dira azpiegitura erraldoi honen aurka eta kalteak onurak baino handiagoa direla salatu dute urte luzez. Bada borroka horretan indarrean dihardute. Eta horren inguruan hitz egiteko Arkaitz AHT Stop zundaketak ekimenaren kidea daukagu pantailaren bestaldean. Gabon. Gabon, baita zurea. Esan bezala, abuztuaren 25etik 27ra bizikleta martxa bat antolatu zenuten. Nola joan zen, zer nolako balorazioa egiten duzue? Gure balorazioa dudagabe oso positiboa da. Bat pertsona esan dezakegu gutxi gora bera parte hartzen egon ginela egunero bizi martxa hortan. Esan duzuen bezala Irurtzunetik atera zen lehenengo zutabea, Sakana ia berosotasunean zeharkatu zuena, eta lehenengo gunean, ostiralean, Olaztin ere elkartu zen, Arabako Lautadatik etortzen zen zutabearekin, ez? Eta hor elkartu ginen guztiak Olaztiko frontoian afaltzen, eta gero kontzertuetan, eta orduan lortu izan dugu, bai ostiralean, esaten nuen bezala, larun batean eta igandean, jende desente parte hartzea bizi martxan, bat pertsona esanten genuenez eguneroko parte hartzean, horrez gain, elkarretaratze ezberdinak egin ditugu, bai Altsasun ostiralean eta larun batean, bai Beasainen larun batean eta bai Uhartarakilen igandean, eta lortu dugu baita ere jendea bertaratzea, eta batez ere lortu duguna ez, pasatzen ginen herrietan, jendeak jakin dezan, oraindikan informazioa zeukan jendarte horrek, zundaketekin aurrera jo nahi dutela eta zehaztu nahi dutela ematen duenez eta zuek ondo azaldu duzuenez, nondikan nahi duten Nafarroako HT esklusibo hori, ez, beraiek proposatzen dutena, Euskal Herrikoarekin konektatu. Beraz, dudagabe guztiz positiboa gure balorazioa. Aipatu duzu dagoeneko pixka bat, baino zein puntutan daude zehazki momentu honetan obrak? Nik obrak baino gehiago esango nuke zundaketak. Dakigunez udaletxe ezberdinetan, eta zuek ongi aipatu duzuen bezala, bai Sakanako eta bai Goierriko udalerri ezberdinetan zundaketak egiteko baimenak eskatu dira. Baita ere jabego pribatuen kontaktuak eskatu izan dira udaletxe ezberdinei, eta dakigunez udaletxe batzuek aurrera egin dute eta baimena eman diete edo emango dietez. Alde batetik adibidez Olaberriako udalerriak edo seguro gaude Altsasun ere geroa baik egingo duela,
eta bestalde udalerri gehienak guztiz kontra daudela proposatzen duten HT esklusibo honen kontra, ez soilik pertsonak eramango dituenak eta gaur egun daukagun trenbidearen paraleloa egitea ekarriko duen triskantza guztiarekin, esaten dugunez gehiengo absolutoa udaletxeena eta jendartaena bai gure baiaretan hemen Sakanan eta bai Goierrin eta bai Lautadan, ez beraiek proposatzen duten proiektu horren kontra daude eta dakigunez saiatuko dira ahal duten neurrian ezezkoa ematen behintzat komunaletan eskatu dituzten baimenei eta beste gauzetan ikusten zer egin daitekeen behintzat alternatibak zeintzuk diren plazaratzeko eta baita ere beraien kontrakotasuna ere jakinarazteko bai Nafarroako gobernuari, bai estatukoari edo Eusko Jaurlaritzari. Jakina da ez da zundaketek kalteak eragiten dituela bai ingurumenean. Zer nolakoak dira kalte horiek zehazki? Esango genuke alde batetikan badaudela kalte zuzenak, ez? Zentzu horretan aipatzekoa, dudagabe sortu dezaketenak zundaketak erabiltzeko sartzen dituzten makinak, ez? Pistetan eta soroetan eta sortu ditzazketen kalteak, hortikan haratago sortuko duten zarata eta jendarteari gan ere sortzen duten ezinegona, ez? Lehen aipatu didazu eta ez du guztiz erantzun ze puntutan dauden obrak, zundaketak dakigunez oraingoz batez ere baimenak eskatzeko fase hortan daude, 3 saiakera egon ziren ekainean, baina lortu zen bai udalerriengatik eta bai jendartearen aktibatzeagatik horiek bertan bera geratzea, baina ez dugu bat ere deskartatzen, ez? Beste tokitan, adibidez, orain dela gutxi Arabako mendialdean egin duten bezala, ez? Zundaketak aurrera jarraitzea inongo baimenik gabe. Orduan, horren inguruan informazioa ez daukagu, eta kaltei dagokionez esaten genuen kalte zuzen horiek daudela, baina guk balioan ipini nahi duguna da zundaketa hauek azken finean lehenengo pausua direla HT-aren iritsieraren inguruan, ez? Oraindikan baiara batzuk baditugu gure Euskal Herri maitean HT esklusibo hau gabe, eta dudagabe gure intentzioa bada ahal den neurrian guzti proiektu zentzugabekeri horren kontra joatea eta beste alternatiba batzuk balioan ipintzea, ez? Nahi dugun azken finean bada gaur egungo kontestueko sozialean dagoen arazo guztiarekin trenbidea eta trena garraio bide bezala balioan ipini eta zentzu hortan ez dauka inongo zentzurik tren esklusibo hau bidaiarientzat proposatzea beste trenbidea gaur egungo kokoa edo historikoa esan dezagunez hiltzen uzten dauden bitartean egunerokotasunean. Ikusiko dugu orduan proiektuak hartzen duen norabidea. Ez dakit egoera aldatzen ez den heinean, ekimenen bat daukazuen jada buruan edota eskuartean egiteke? Aipatzekoa zuek ere komentatu duzuena, ez? Protokolo bat martxan ipini dugu, eta zentzu hortan eskatzen duguna jendarteari bada edozein momentutan makinak ikusten baldin baditu edo jendea enpresa zundaketak egin nahi dituzten enpresa horietako jendea bere soroetatik o herrietatik mugitzen, abisatu dezatela bai beraien udalerriei eta baita ere gure dinamikari 656-711-130 telefonoaren bitartez. Orduan alde batetik izango litzateke buruan daukaguna bada zundaketein kontra aktibatzea eta momentu hortan ere jendea mugiaraztea kontrakotasun hori ikusi dadin eta bestalde aipatzekoa HT zundaketarik ez dinamika honen baitan gauden kolektibo ezberdinak bakoitzak bere dinamikak aurrera eramango ditugula, ez. Zentzu horretan ni adibidez naiz Sakana trenaren aldeko plataformako kidea eta inguruko bai Lautadako HT-rik ez taldearekin eta bai Goierrikoekin baloratzen gauden ze dinamikak egin ditzazkegun batez ere gaur egun trenbidea martxan ipintzeko, balioan ipintzeko batez ere, zentzugabekerian ikustaraztea, beraiek proposatzen duten HT esklusibo horrena, ez, eta zentzu hortan, bai udalerriekin, udaletxekin mobilizazioak
bultzatzea, mozioak aurrera ateratzea, zergatik ez herri galdeketak, agian manifestazio jendetsuak, ikusten dugulako ez, komunikabidetan nola dauden denbora osoan beraien albisteak sartzen eta sikiera oraindikan dakigunez juntaketak hasi ez direnean, ez, badaude esaten jada konexioa gaztiztik egingo dutela. Zertarako galtzatu behar dute €1.000.000 juntaketetan, supostamente diotenez badaukatenean ja erantzuna agarri ez. Orduan, jendea mobilizatzeko deia egiten dugu eta uste dugu hori dela bidea. Gure kasuan, dudagabe, trenbidea gaur egun daukaguna balioan ipintzen. Gertutik jarraituko dugu orain, aurrera eramango dituzuen dinamika guzti horiek. Hemen utzi behar dugu oraingoan konexioa, mila esker gurekin egoteagatik? Mila esker zuei, agur bat. Nazioartera egingo dugu salto orain izan ere, abuztuaren 20an, hauteskunde orokorrak ospatu ziren Ekuadorren. 2 aste igaro dira jada, baina oraindik bigarren itzulia burutzeke dago. Botoen gehiengoa zenbatuta, Luisa González ezkertiarra eta Daniel Noboa liberala lehiatuko dira datorren urriaren 15ean. Bero, Satrustegi nazioarteko kazetariak egin du analizia gurean. Alaxe da gaur Ekuadorrera begira jarriko gara, egia da abuztuaren 20an ospatu zirela hauteskundeak, baina oraindik bigarren itzulia gelditzen da urriaren 15ean izanen dena eta gertutik jarraitzeko aukera izanen dugu. Lehen itzuli hori testuinguru bero eta kezkagarri batean jaso zen abuztuaren 9an Fernando Villavicencio hautagaia erail zuten eta horregatik Ekuadorreko historian salbuespen egoeran ospatu diren lehen hauteskundeak izan dira. Villavicenciorena azkena izan arren ez da testuinguru politikoan aurten eman den erailketa bakarra. Jazoera hauek krimen antolatuaren aurkako borrokaren eztabaida erdigunean jarri dute. Egoera honekin, esan bezala, abuztuaren 20an ospatu ziren hauteskundeak, edo hobeki esan da ospatu zen lehen itzuli hori, eta Luisa González korreista eta Daniel Noboa enpresaria pasadira urrian eginen den bigarren itzulira. Noboaren izena aurretik egindako inkestetan agertzen zen, ez baina Gonzálezena. Luisa González, Revolución Ciudadana alderrikoa da, Lasoren gobernuaren oposizioko indarrik garrantzitsuena, eta bigarren itzulira begira itxaropena duela adierazi du. Laso 2.0 bat gerta ez dadin. Euren diskurtsoan adierazgarri da egin nahi duten apustua, osasun zerbitzua eta hezkuntza denen eskura egotea nahi dute. Lehen aldia da gainera, emakume batek Ekuadorreko hauteskunde orokorretan lehen itzulian horren 100% altua lortzen duela, 23%, baino gehiago. Bestetik, Noboarentzat ez da egoera berria, etxetik datorkio nolabait aita Álvaro Noboa 5 aldiz aurkeztu zen hautagai gisa. Daniel Noboa enpresaria da eta Ekuadorreko elite aberatsaren artean ezaguna da. Lehen itzulia botoen 24% lortu zuen. 2 ideia eta ia muturreko 2 proposamen aurrez aurre herrialdeak segurtasun krisi oso larri bat sufritzen duen honetan. Gaurkoan Gorka Espiau Agirre lehendakari zenterreko bozeramailea elkarrizketatu dugu 11 telebistan. Espiauk nabarmendu du urte hauetako balantze positiboa egiten dutela, lortu dutelako Euskal Herria presente egotea nazioarteko eztabaida sakonetan eta foro horietan Euskal Herriaren ikuspegi berezitua saldu dutelako. Balantze positiboa egiten dugu, hori saldu duzunez, Agirre Zenter sortu zen nazioarteko eztabaida horietan egoteko, Euskal Herria presente izateko nazioarteko eztabaida sakon horietan. Eta, behintzat lortu dugu konexio horiek egitea, eta baita ere, hainbat foro horietan, Euskal Herriak daukon ikuspegi berezi bat azaltzea, orduan posik gauz. Egia da, nahiz eta oso txikiak izan, nahiko ambizio maila altua izan dugu historian zehar,
gauzak egiteko eta eztabaida horietan parte hartzeko. Orduan, guretzat importantea da mantentzea, ambizio maila hori. Orduan, momentu honetan, giza garapen iraunkorraren inguruan dagozen eztabaida horietan, oso eztabaida importanteak direz, eguneroko arazo guztiekin lotuta daude, hau da, krisi klimatikoa, zahartze prozesuak, enplegua, ezberdintasuna, horrelako fenomeno guztiak giza garapen iraunkorrarekin lotuta daude. Orduan, guretzat importantea da jakitea nazioarte mailan eztabaida horietan zer esaten ari den, eta gero parte hartzea perspektiba propio bategaz. Bestela, egongo gara errepikatzen beste batzuk esaten dutena, eta badakigu horrelako irtenbide berriak bilatzeko erantzun propio bat eman behar diogu. Orduan, hori da saiatzen ari garena, ikasi eta baita ere gure iritzia eman. Bere esanetan, Euskal Herriak anbizio maila handia izan du historikoki eta garrantzitsutzat jo du hori mantentzea. Gehitu du Euskal Herriak lortu duela baldintza larrietan trantsizio sozioekonomikoa egitea. Gure asmoa da alde batetik jarraitzea zientifikoki hobeto ulertzen Euskal eredu hori edo K hori zer den eta sakondu horietan eta arlo operatibo eta pragmatikora erabaten, ez bakarrik arlo zientifikoan, baizik eta hori zelan eramaten den eguneko kontuetara. Eta gero, gure planteamendu da, jarraitu esperimentazio gune horiek generatzen, bereziki Euskal Herrian. Lehendabiziko hamarkada honetan egia da nazioarte mailan egin dugula lan gehiago Euskal Herrian baino, hori esaten dute normala dela, hasieran errazagoa dela kanpoan lan egitea etxean baino, baina orain Agirre Center sortu zen kontribuzio bat emoteko Euskal Herrian. Orduan, oreka bat lortu egin behar dugu, jarraituko dugu nazioarte mailan lan egiten, ze ikasten ari gara pila bat, eta baita ere Euskal Herrien esperientzia eramaten dugu foru horietara. Baina gure apostua da eta eskaintza da horrelako esperimentazio gune berriak generatzeko Euskal Herrian. Gasteizera egingo dugu salto orain, izan ere udalak euskara ikasteko 900 plaza eskainiko ditu 2023-2024 ikasturtean. Irailaren 13 arte egongo da izen emateko epea zabalik ikasi eta bizi euskara giro onenean lelopean aurkeztu dute aurtengo ikastaroa. 2023-2024 ikasturtean 900 plaza eskainiko ditu Gasteizko udalak eta Foru Aldundiak euskara ikasteko. Epea zabalik dago jada eta irailaren 13 arte irekita izango da. Aurten ikasi eta bizi euskarak giro honean lelopean aurkeztu dituzte ikastaroak. Erakundeen helburua da euskara sustatzea Gasteizen eta Araban. Euskararen erabilerak bilakera positiboa izan du Gasteizen azken hamarkada honetan. Orain, 40 urte euskaraz hitz egiten zuten pertsonak 5% baino gehitu gutxiago ziren. Gaur egun aldiz 30% dira. Izan ere, azpimarratu dutenez azken hamarkadetan bilakaera nabarmena izan du euskarak, eta ekimen hauekin aurre ikusten dute hurrengo urteotan gizarteak bide horretatik jarraituko duela. Ikastaroak 4 multzotan banatzen dira. Gurasoentzako ikastaroak 166 orduko ikastaroa da eta astero 2 orduko 3 saiotan banatuta dago. Urritik maiatzera egingo dira eta matrikula arrunta 122,4 euroko da. Bigarren multzoaren kasuan, hau da, 55 urtetik gorakoentzako ikastaroak, 12 ikastarotik 4 biztantzareko zentroetan izango da. Ikastaroaren prezioa 52 eurokoa da. Jatorri atzerritarra dutenentzako ikastaroetan, oinarrizko euskara irakatziko da eta helburua da ikastaroa egin ostean hasierako mailako taldeetan sartu ahal izatea. Kasu honetan 9,7 eurokoa izango da matrikula.
Azkenik merkataritza eta ostalaritzan lan egiten dutenentzako ikastaroak bitan banatzen dira, A1 mailakoa eta B1 mailakoa. Matrikula 48,9 eurokoa izango da eta langabezian egonez gero 115ko obaria aplikatuko da. Kurtso hasiera bete-betean, Sarriguren ikastetxeko irakasleekin izan gara, kurtso hasiera eta ikasleen etorrera nola prestatzen duten ezagutzeko. Sarrigurengo ikastetxea Iruñerrian kokatzen da eta ezaugarri bereziak ditu. Sarrigurengo institutoa nahiko berezia da, nik esango nuke. Hasi ginen orain dela 4 urte, hau da gure 4. urtea. Eta, hasi gara azitzen eta azitzen, zeren hasi ginen ikasle kopuru gutxiarekin, baina orain ja gaude 700 piko ikasleekin. Eta aurten, arazo txiki bat izan dugu, zeren, geneukan planifikatuta, gaur, mendik aurrera izatea beste eraikuntza bat, zeren batxiergoara ailegatu gara. Eta, arazo bat izan genuen obrekin, eta gelditu dira, badirudi hasi behar direla berehala, baina, moldatu behar izan ditugu gauza guztiak, izateko kopuru hori eta irakaslego kopuru hori institutu honetan, eraikuntza honetan. Hori da, kontua da berezia dela Sarriguren zentzu horretan eta berezia da hasiera, ez? Horregatik, 0 proiektu batekin hasten gara, 0 proiektu bat zer da, hasiera goxoago bat eskaintzeko aukera bat ematea ikaslei eta irakaslei, ez? Modu batean, elkarre ezagutza sustatzeko eta eurak ere beste balio batzukin ere eta gogotsu hasteko aitzakia nolabait. Proiektuka egiten dugu, hori izan zen erabakia hasieratik instituto honetan, proiektuak sortzen dira departamentu guztietan eta ikaslek lan egiten dute lan kooperatibo modu ezberdin batean, eta gero ere guri artean egiten dugu baita ere irakaskuntza partekatua. Hau da, igual gela batean sartzen aldira 2 irakasle, ezin dira izan aldira irakasgai berdinekoak, baina izan daiteke, igual, gizarteko bat eta gaztelaniazko bat, partekatzeko beraien ezaguerak eta gure ezaguerak partekatzen ere, aberatsago egiten ditugu ezaguerak ikasleentzako. Eta gainera horrek ere modu batean lagundu egiten ditu, maila desberdina dituzten ikasleak ere, atentzio edo harrera personalizatuago bat izan dezaten, Orden horrek denak nik uste laguntzen duela ere bizikidetza horretan eta gaitasunen alduntze horretan ere ez? Aste honetan lehenengo, irakasle berriak etortzen dira, orduan lehenago da gu elkarren artean ezagutzea, eta gero, hasten gara proiektu 0 horrekin prestatzen, eta gero irakasle berriei tresnak ematen harrera ona izateko eta hasteko lanean eroso behintzat, bai? Gaur adibidez klaustro batekin hasi gara, egia da klaustroak azkenean irakasle berri eta lehenago egon garen hori ere bergoratzen zaizkigu gauzak, nola egin, beti urduritasun batekin ere hasten dugulako ikasturtea denek, ez? Perezak alde batera utzita, pixkate bergoratu, nola egiten diren gauzak eta elkarrezagutza hori sustatu nahian ere, maiketea txokotxo batekin ere egon gara, hitzetapitz batzuen artean. Gai zaldatuta, mende, laurdeneko bidea egindu da Neiker ikerketa eta garapeneko zentroak. Nekazaritza, abeltzaintza eta basogintza alorretan aritzen da erakundea, sektorea berritzen eta garatzen laguntzeko helburuarekin. Orain ere, badu ikerketa bat eskuartean. Behien, metano isuriak neurtzen ari da. Neiker nekazaritza ikerketa eta garapenerako euskal erakundeak 25 urte bete ditu. Zentro hau lehen sektoreak aurrera egiteko soluzio teknologikoetan espezializatuta dago. Eta bere misioa da lehen sektorean dauden enpresa guztiei, abeltzaintzan arloan, zein baita ere forestal arloan, baita ere lehen produkzio arloan, behar izan dituzten soluzioak zientziako ezagupena erabiltzea eta hor mahai gainean jartzea eta soluzio horiek praktikan jartzeko aukerak izatea.
Funtsezkoa da nekazaritzako elikagaien sektorea egungo krisi klimatikoaren ondorio kaltegarrei aurre egiteko sistema emankorrago, jasangarriago eta erresistentagoetara aldatzea. Elikadura izango baita datozen hamarkadetan aurre egin beharreko erronka nagusietako bat. Eta egokitze horretan Neikerrek 25 urte egin ditu nekazaritza, abeltzaintza eta basogintzako berrikuntzan. Uste dut Neikerren ezaugarri edo berezitasun bat izan dela gauza hau. Nola aurreratu etorkizunean etorriko diren berriei aurre emateko eta ezagupena sektorari mahai gainean jartzeko. Une honetan behien metano isuriak neurtzeko lanean ari dira. Greenfit aurkeztu berri dute hausnarkarien abeltzaintzaren jasangarritasuna errazteko sartutako azken baliabide teknologikoa. Ekipamendu horrek aukera ematen du behien metano emisioak neurtzeko, eta horrela elikadura utak eta genetiko eta maneiua behien metano emisioak murrizteko fruituak ematen ari diren egiaztatzeko. Behien metano emisioak neurtzeaz gain abeltzaintza deskarbonizatzen laguntzeko proiektuak, mikroalgen labora alternatiboak, etorkezuneko mantenu gaien eskarei erantzuteko eta nekazaritzaren eta abeltzaintzaren iraunkortasuna bermatzeko azterketak bultzatu ditu Neikerrek 1998an sozietate publiko gisa sortu zenetik. Festetan murgilduz euskal jaiak hasi dira batean eta bestean. Eta ordiziarren kasuan, asteazkenean ardilatxa naiz Karrantzako ardiaren esne gordinarekin artzainek egindako gazta lehiaketa egingo dute. Ordizia dagoeneko euskal jaietan murgilduta dago. Aurreko urteetan bezala egitaraua oparoa izango da. Besteak beste hilaren 6an egingo den aparteko azokoa eta aurtengoan bere 50. urteurrena ospatuko duen latxa edo Karrantzako ardiaren esne gordinez egindako gazta lehiaketa azpimarratu behar dira. Oraingo honetan ere Ordiziako azokan giro aparta izango dute eta goiz osoan zeharrera guztietako lehiaketak eta erakusketak ikusi ahal izango ditu bisitariak. Baina oihartzun handiena duena gazta lehiaketa da. 1904koak dira azokaren lehen erreferentziak. Urtero Ordiziako betialei pilotalekuan egiten dute lehiaketa eta izena ematen duten artzainek irail hasierarako aurkeztu behar izaten dituzte gaztak. Delikatuz interpretazio zentroan jasoko dituzte gazta horiek eta asteazkenean bertan eramango dituzte pilotalekura, dantzari, txistulari eta dultzaineroek lagunduta. Desfila ere egingo dute egun horretan, artzain, agintari, epaimaikide eta kofradiako kideekin. Eta epaimaiari dagokionean sukaldari ezagunek gastronomia arloko adituek eta kazetariek osatuko dute. Orotara 5 sari banatuko dituzte aurten ere. Eguerdian izango da gazta lehiaketaren enkanta eta sari banaketa. Hain justu hori izaten da unerik berezi eta ikusgarrienetako bat. Juan Mari Arzak sukaldariak irabazi zuen lehen enkantea, 1980an. 12.000 pezeta ordaindu zuen gazta erdia, oraingo 72 euro pasatxo. Iaz aldiz Bastidako mitarte bodegak erosi zuen Eli Gorrotxategi Beasaindarraren eta Jose Mari Jauregi Lazkaotarraren gazta erdi irabazlea, 9.600 euro ordainduta. Ikusi beharko da urtengo enkantea zenbateraino heltzen den. Hori bai, enkantan jasotako dirua Ordiziako lagunkiro elkartera bideratuko dute, urtean zehar antolatzen dituzten ekintzetako gastuei aurre egiteko. Eta musikarekin jarraiki Boga Boga Donostiako musika independentearen jaialdia ostiralean hasiko da. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan duplaren alta gama bestiarekin agurtuko zaituztegu, besterik ez, gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak
gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu atarian dituzuela eskuragarri. Ongi izan eta bihar arte.